Hemen da Beldurbarik 2020 lehiaketa. Ikusentzunezko lehiaketa honi esker, 12 eta 26 urte bitarteko Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazteek indarkeria matxistari aurre egiteko konpromisoa har dezakete, jarrera kritiko, urratzaile eta positibo batetik. Nola? Beldurbarik jarrera film labur batean, kantu batekin, dantzatzen, argazkien bidez, bertso batekin, olerkiekin edota animazioaren bidez erakutsiz. Lehiaketaren oinarriak beldurbarik.eus webgunean daude. Nolakoa izan behar du aurkeztu nahi duzun bideoak? Gazteek eguneroko bizitzan aurre egin behar diozuen indarkeria matxistari buruz hitz egin behar du. Indarkeria hori nondik datorren islatuz eta aurre egiteko estrategia pertsonalak eta kolektiboak proposatuz. Programaren webgunean intereseko ideiak eta gaiak aurki ditzakezue. Gehienez ere, 3 minutu iraun dezake kredituak barne. Adi, zure bideoan hitz egiten bada, oso garrantzitsua da euskarazko edota gaztelerazko azpitituluak jartzea. Pertsona guztiek ondo uler dezaten eduki guztia, baita entzuteko zailtasunak dituzten pertsonek ere. Gainera azpitituluek irakurgarriak eta irisgarriak izan behar dute, fondo beltza eta letra zuriak erabiliz adibidez. Horrez gain, lanean soinu edo abestiren bat jarri nahi baduzu, kontuan izan egile eskubideak bideoa YouTube edo Vimeotik kenez dezaten. Eskubiderik gabeko eta doako orri asko daude. Begiratu soinu edo abesti horren ezaugarriei, kredituetan egilea gehitu behar bada ere. Nola aurkeztu behar duzu zure lana? Lehiaketan 3 kategoria daude. Lehen kategoria 2020an 12 edo 13 urte betetzen badituzu. Bigarren kategoria 2020an 14 eta 18 urte bitartean betetzen badituzu. Eta hirugarren kategoria 2020an 19 eta 26 urte bitartean badituzu. Bideoa zure kabuz edo zure ikastetxe, gazteleku edo elkartearen bidez aurkez dezakezu. Garrantzitsua 18 urtetik beherakoa bazara, lehiaketara zure kabuz aurkezten bazara, berdin dio banakako edo taldeko lana izan. Zure gurasoek edo tutorek baimen horria bete behar dute. Lehenengo eranskina. Ikastetxearekin aurkezten bazara, baimen horri kolektiboa bete beharko du ikastetxeko ordezkariren batek. Bigarren eranskina. Zure gazteleku edo elkartearekin aurkezten bazara, parte hartzaile bakoitzak lehenengo eranskina bete beharko du eta guztiek batera erantzi eta bidali. Bideoa editatu ondoren, Vimeo edo YouTubera igo behar duzu eta modu publikoan partekatu. Sortu den URL edo esteka hori kopia ezazu. Sartu beldurbarik.eus webgunean. Bete izena emateko inprimakia bideoa igota dagoen YouTube edo Vimeo esteka itxatxiz eta bidali. Jarraian zure izen ematea baiestatuko duen mezu bat jasoko duzu. Eta baldintzak egiaztatu ondoren, egun batzuk barru, mezu elektroniko bat iritsiko zaizu zure lana onartu den esateko. 2020ko irailaren 14ko goizeko 8:00 2020ko azaroaren 5:00ko 12 minutu bat gutxira bitartean bidali dezakezu zure bideoa lehiaketara. Aurten, inoiz baino gehiago, Beldurbarik jarrera partekatu!